jakiteko azken urteotan Ibarretxek Euskal Herriari egin dizkion ekarpenak zein izan diren. Hutsaren hutsa. Ezarrez, herri bezala. Hutsaren hutsa. Hortik ez dago Euskal Herria eraikitzerik. Ez dago Euskal Herria defendatzerik. Ibarretxek izan ditu nahiko sostengu, jakin zazue ondo, nahiko sostengu eta egokitasun bere planaren aurrean, kontsultaren aurrean, baita alderdiaren legearen aurrean ere. Baina inork bestelakorik pentsatzen bazuen ere, Ibarretxe Madrilen aurrean burua makurturik dago ardantzaren pare eginda men eginaz. Eman zitzaion kredito politikoa Ibarretxeri. Eman zitzaion kredito politikoarekin herri hau salgai jarri du Madrilen aurrean. Iruzurra egin dio herri honi. Ibarretxek orain kontentatzen da transferentzitxo batzuk bere eskuetan izatea eta horrekin beste 4 urte jarraitzea. Herri hau sekula santan herri bezala ez izateko, ez funtzionatzeko. Ez noa sartzea arlo sozialean zer egin duen Ibarretxe. Guztiok ikusi dugu nor defendatu duen urte hau guztietan. Beti ikusi aldezue inoiz eraikuntza baten langileen batekin solasean? Edo lantegi batera jundala egoera, langileen egoera zein den jakitea? Ez, Ibarretxe enpresariekin egon da beti. Beti enpresariekin. Eta enpresariekin batean jarraituko dugu herri honen langileria eta herri honen langileen sindikatuak izorratzen. Orain arte bezala. Baina ez gaitu isilaraziko. Ez horixe. Herritarrok era batera zein bestena garbi utzi digu sakoneko aldaketak behar dugula. Eta guk ziklo demokratiko berria zabaltzeko aukera indartu behar dugu. Gure zikloa lagunok martxoaren batean hasten da. Gatazkaren konponbidea albideratzeko martxoaren batean hasten da. Eta gure esku dago hori, hemendik igandera arte. Alden boto gehien ezkerra abertzalearentzat. Alden boto gehien herri honen konponbidea lortzeko. Alden boto gehien herri honek eskubidea izateko, bere buruaren jabe izateko, etorkizunaren jabe. Eta herri honek bere lurraldea bere eskuetan izan ditzan. Izan ere, ezinbesteko da ezkerra abertzalea, gatazkaren konponbide. Izan hori, emateke. Eman dezala, herriak behar du eta. Eman dezala, denon artean herri hau eraikiko dugulako. Igandean ezkerrekoa, abertzalea, demokrata sentitzen denak, Euskal Herriaren askatasuna maite duenak eta Euskal Herria bera maite duena bihotz erditik ezin da geratu, ez bosa eman gabe eta boska nori eman, ezkerra abertzaleari eman gabe. Rubalcaba, estatuko barne ministroa Madrilen eta Ajuriareneako buru agintzen duen horrek, boska honek soilik eman dakioke benetako kolpe politikoa, izan kontua. Eta eman dezagun gerana edo altuguna, baina ez gaitezen geratu ezer emateke. Ardura dugu herri honen aurrean, nahi badugu aske bizi, nahi badugu gure seme alabantzat utzi askatasunean. Eta nahi badugu herri hau Europan herri libre bat bezala izateko. Beraz, gure borroka hasten da igandean, batean, jarraituko du bian, 3, 4 eta egunero, baina herri hau aterako deula eta egingo deula herri independientea eta sozialista inongo zalantzarik ez izan. Postasuna aurpegian ilusioarekin ekin diezaiogun, gure botoarekin lehendabiziko lanari, igandean aldegun guztio
eta hemendik igandera aldegun guztia eginaz, eman dezagun botoa Ezker Abertzaleari herri hau eraikitzeko. Gora Euskal Herria askatua! Gora preso eta ieslari guztiak! Gora Ezker Abertzalea!